Itxukirratian zauz, eta gaur gure lehenengoko programiedan bajatu horrotxa programie estreineku. Ongi etorri. Ongoitarri ostabe edan hori, geure geurie eta zeuriedan gure itxuki irratire. Gaur geugaz daku, geure lehenengoko kolaboratzailie zango dana, Iker Sastar, itxuki irratiko hardcore, punk, rock eta rock metal aditua. Kaixo Iker? Kaixo. Zanan zabiltz? Ondo. Ondo? Ondo hemen egotiez. Posik. Poste nahi. Eskerrak emoneoko gauzi etortik gaitxik itxukirratira zeure maleto llegaz. Estauzitxik. Eta honek eskiarak izen zeure maleta horrek dako zen amaboskilukaz. Gaur egun ganera viniluek ez dako zedonok eta eskertuten da itxukirratira etorti zeure materialagaz. Ia, zer ekarzu gaurkutarako? Ze nobedade edo ze estilo musikal da zer dakarzu? Bai, gaur aurkeztuteko pentsa dut hardcore estilu edo generue jorratie programan. Oso ondo. Hardcoreari buruz zer dakigu? Hardcorea sortu zen estatu batuetan hiru eta hamargarren hamarkadaren amaieran eta 80garren hamarkadaren hasieran. Punkaren bilakaera gogorrago, azkarragoe eta zuzenago baten modure. Lehenengoko esan zen punke orduen, eta gero dator horren hostien hardcorera. Bai, gero txuo datuak. Generazio barrizek hasi ziren hau jorraten, estilo barrize bere ganatuz, eta desmarkain ziren. Da punkak baseukan bere namorrue, baina hardcoreak hortik arago jo eban, ez da? Muturreraino, joan zen. Oso ondo. Konta. Eraginek zau esan zuen moduen, punketik zetorren, punk britaniarra, kigu danok, Sex Pistols, The Clash, da alakuek, baina tonu basatiago eta politikoago bategaz, ezta? Eta gero aurretik beste eragin batzuk, protopunka eta garaje rocka, Stooges, MC5, eta batez DIY, do it yourself jarrera, egin zure kabuz, erabat independiente eta autogestionatua zen jarrera barri hau. Gaur egun nahi modan dauen egin zeuke zeuri ez da? Bai, Holanda. Oso ondo. Da, esan doan moduen estatu batuetan hasi zan, da gune garrantzitsuenak izan ziren Los Angeles, bertan Black Flag hasi zan talde bat ondiz beste hainbeste, eta harinauk bebai. Nabarmena, igual Black Flag esan zen, ez da? Holanda, bai. Da Washington DC, osea, kapitalien Minorcet da Bad Brains, New Yorken Agnostic Front da Chromax, da Bostonen SSD da DIS. Herri bakoitzak bere estilu sortu eban, baina guztiek baseukien zerbait komunean. Da san hori sisteman aurkako jarrera, ezta? Amorru pilatua eta premiazko mesua. Gaur egun nahi modan dauen hori, sistemaen aurkako jarreri eta amorrue. Bai, punketik eta gero jarkorien bere ganatu saben gazte hauek.
horrek esan zin orduen hardcore estiluen ezaugarri nabarmenak. Bai, eta bueno, bizimodua be hardcorea zen bakarri musikea, ezta? Su kultura oso bat zan. Straight edge mugimendua adibidez, minor threatek bultzatutakoa, esaten zeban drogak, alkola eta batzuetan sexu kasuala be baztertzen ebasan, ezta? Eta, bueno, aurretik esan dugun DIY, do it yourself filosofia, kontzertuak antolatzea, lokal autogestionatuetan, fantxineak sortzea, diskoak kaleratzea, euren kabuz, eta halako gauzak, ezta? Eta, bueno, hori horrez gain, bebai antikomerzialtasuna eta autoritateren kontrako jarrera zen ezaugarrietako bat. Eta, bueno, gero musikan, bebai esan behar, abestiei laburragoak zirela, 2 minutu baino gitxiagoko abestiak, ritmo askarrak, gitarrak gogor eta distortzionatuta, ahots oihukariak edo, bortitza hauek, ezta? Mezu zuzenak, sarritan politiko edo existentzialak, eta, lan... Pentsaleik azkanien mezu zintxo batek edo zuzenezko mezu batek azkanien bidauela hori denporak itxi, ez da bihar kanta oso elaboratuek edo sentimentu simple bat adierazteko. Hori egiten zan 70. hamarkaden hasieran, taldeak oso komplikatuak ziren, oso elaboratuak, progresiboak, eta hauek egiten zutena zan, askartu, ezta? Sintetis bat modura egin abestietan, eta apurtxu betorregaz, joerigaz. Bai, alanda. Ondo. Dakotena zalantzi da, azkanien, 1970ko hamarkadako bukaeran, da 81ko edo 80ko hamarkadan hasieratan emoten dan mugimendu horrek, dakoie adierazpi modure, Sansu moduen, Black Flag, ze gizau dakigu? Hasi ziren, lehenengo gitxiora bera, punkaren ostean, ezta? Eta 1979 garren urtetik 1981 urtera, lehenengo mugimenduaren sorrera hasi zan. Hor, lehenengo taldeak esan ziren, Black Flag, Middle Class, Bad Brains, eta gero basartu dezakegu edo separatu dezakegu urrengo mugimendu bat hasi zala geroago, 1982tik 1985 hor ja gorakada bat egon zan herrialde guztian, estatu batu guztietan, eta herrialde osoan zabaldu zan. Eta gero, 80. hamarkadako amaieran, talde batzuek metalaren edo crossover trasharen bidea hartu eben, ezberdindu ziren, edo dena evoluzionatzen joan zan, ez da urteekaz, eta, esan behar, bebai, 80. hamarkadatik aurrera, hardcoreak beste korrente batzuei bide zabaldu eutxon, ez da? Hardcore melodikoa, post-hardcorea, metalcorea... Nire esan zu, aipatu zu Bad Brains eta Black Flag, nire akordaten nahi, uste dut zeugaz ikusi izan dula azkena baten, ez da izorduetan Bad Brains, ez da? Alkarrea son ginen, ikusten dela ja badire 10 urte baino gehiago, ez da? Ez dakitxute esaten, ze urtetan esan zen. Akordaten nahi oso ondo pasa esan dule. Gainera asko inpata esan dozten, Bad Brains ekuek ikustie ez oso nagusi, eta oso potentean karpa txiki baten, edo alako baten esan zen azkenan. Bai. Eta oso potenti esan zen kontzertu. Nik gainera okin zaten idei topako zanotela talde zar bat eta ize energibarik, kontzertu esan zen, bestiela, oso potentie.
Oso ondo, orduen, maletatxo horretan ekarzun binilutan, zer entzungu gaur edo, segaz hasiko gara? Bueno, geure lehenengoko programarako ekarri dotaz, laurogei garren hamarkadako hasierako talde batzuk, ezta? Batzuk oso ezagunek, edo mitikoak edo klasikoak, horretan abesti gehiago jarriko daz, baina, ekarri dotaz bebai apotxua baten bat ez dana hain ezagune, da, ia gusto guztizek dastatuteko, zaporedanak, hardcorearen estiloko zaporedanak dastatuteko. Bai, jente guztize posik geratu da din, ezta? Oso ondo, esan bide gure Iker Sastar okingula gitxienez, hien bat hemen itxukirratian, gure musika saioen, ongitorri danok, esan dute moduen gure lehengoko programara, bajatu horrotxa. Ja, Iker, zer da, ze kanta gazaziko gara orduen? Lehenengo taldie, emigotena, da DV8 edo DV8 edo... Deuge sortzi, bai? Deuge sortzi, euskeraz. Eta da talde oso ez ezagun bat, nahiko ez ezagune, hauek Chicagotik, Illinois estatutik datoz, etorzien orduen. Bai, larogeta bat. Larogeta bat garren urtien, eta, abesti zen izena, Guns on the Right, eta honek gu dau esan eskuineko bandak edo eskoiko bandak, ezta? Eta, hau atara dut diska batetik dakotena, singelaz beteriko diska batetik. Horein zalantxe datoz, zuk hori... Hau diskaren izena USA 1991 dako izena. Oso ondo, ikusan txuten esan da, hori Guns on the Ride edo eskuineko bandak, horrek, bakizu zer eritzen zon referentziz, ez hori zalantxio kintzo beti. Ni pentsaten dut, muturreko eskoitiar politiko sozer banda horrek ultraetxiste, sozer pentsatu dugu dauela san, horrei buruz, baina ez nau ziur. Referentzi betez, ez da? Eskoiko banda. Pentsaten dut, gudo pentsa. Aztertuku eta aurrungo baten aklaraku. Oso ondo, vinilu eta listo dako zu. Prez nago, bai. Prez hauz? Oso ondo. Arguez orduen geure Iker Sastarregaz, geure hardcore sesio honetara, Iker, listo zauzenien, bajatu horrotxa. Bada da. Come to the right, they were shooting, babe, better watch out, baby. All of the night, better watch out, babe, but they don't need neighbors. Take up the fight, you gotta watch yourself in this world gone crazy. Come to the right, you better stop them, babe, but they don't need neighbors. I don't care if you said that I was a fool and died.
Wow. Hau azaldu imide, hau txeke hasi gara nien musiki entzuten kanta hau Dibi Searching Guns on the Right kanta hau ikerrak besalten jau aurkitxik txo. Ze potentie, no? Ze oso potentie eta... Bai, aurrera esan du, lez, ez da, oso bortitza da musikea, oso muturrekoa, osea, hori, askarra, indartxue, eta, energi askogaz, eta, geusek egiteko gogu sartzen hau imitzen zuniko etxien. Bai, egiz esan bai. Ia, zegaz, ze taldega segiko gara eta ze kantak entzunguz? Urrengo taldie, pentsatena, Red Cross, honek Los Angelesetik egin zabien euren ibilbidea, eta gazte talde bazan oso nerabiek, eurek, baten bat 16 urte edo gitxi zeukan talde hasi zaniko, oso gazte, esakiten jotzen instrumentuak ikasi zaben joten urtien zehar, eta gero, honek oindela gitxi betorri ziren azkenara, oindela pasan urtien uste dut, Red Cross ja eldute eta talde konsolidado moduen. Da, gaur dakarten lehenengo abestize, da euren lehenengo epeko cover ban abestize gudauen asan bertsio banda. Esan lehi orduen entzungula cover ban, eta gero besteren bat Red Crossena edo auri bakarra? Bai, gero dakot beste bat, beste diska batekoa. Diska hau Smoke 7 laurogeita garren urtekoa da, eta abestiaren izena Kill Someone You Hate. Honek gudau esan, hil ezazu edo hil gorretu duzun norbait. Aulan, sin más. Bai. Directo, hil. Gorrotu da kosasunon hori, aloio, esaten dalez, no? Oso ondo, orduen aurre kantabizek, Red Crossen cover band, eta Kill Someone You Hate entzunguz. Iker, listo zauzenien, bajatu horrotxa. Agues. We're coming back.
horrek esan diez, Red Crossen cover band eta Kill Someone You Hate. Hemen gauz itxuki irratian, geure sastarrero favoritu gaz, Iker Sastar. Ia, konta Iker, segaz, segiku. Bueno, urrengo taldie, iniziala diez, TSOL, batzuk txol deitzuten irakurten da bie, honek gudago esan, True Sounds of Liberty, ezta? Da honen itzulpena da euskeraz askatasunaren egiazko soinuak. Da bueno, bi abesti pentsatotaz imitzie, honek 80 urtien ataz hauien lehenengoko diska, eta Los Angelesetik datoz, bebai, eta lehenengoko abastiaren izena Superficial Love, azaleko maitasuna gu dago esan, eta bigarren abestize Abolish Government, gobernua indargabetu, eta bueno, jarraian Silent Majority edo isileko isileku edo. Isileko gehiengoa edo esango esan da, no? Bai, pentsale bai. Oso, ondo. Listo zauzenien, Iker, bajatu horrotxa. Aurrera. Superficial love, only for a buck. But love is incest, and it's only for a buck. Eating to the void, surviving for free. Peacetime, wartime, countries of pain. All die for this land, some overseas. We live for the summers, to serve our country. Army, Navy, Air Force, or jail. But that's the American way, what it is to be free. If that's what they call freedom, it is not for me. President Reagan can shove it. Abolish government, there's nothing to me, forget about God. He's not here to see we live by a system of perfect laws. Perfect people who are poor and old. Life was spent on the land who understands 24, nothing in the head. This was the best president the name. President the label, highest man on the government table. America, land of the free, free to the power of the people in uniform. People to one you just can't see. Cities in the boot camp, city marks war. If he comes back, you'll get nothing more. Struggle for land, for country, for freedom. All you my people, if someone didn't need them. Wake up to the same old shit. Living lies to do nothing. Some people they don't like your hair. While people they just don't care. Snipers that wanna be rivals like your enemy. Wake up, son of majority. The government they don't want us here. You folks can't feel that fear. You can walk the streets today. You can walk in your own way. People think that I'm crazy. These people just can't see. Wake up, son of majority. Live your life, day by day, doing everything that they say. Majority. Promote freedom, let it be heard. Don't forget that it's only a word. Majority. Wake you gotta wake up. Ze potente
txol talde hau, zelan Two Sounds of Liberty, bai, oso onak, 81 urteko bai, eta honek abesti bizek, Superficial Love, azaleko maitasun ez da, oso bogan dau orain be bai, Abolish Government eta gobernua indargabetu eta Silent Majority isileko gehiengoa, tema oso aktualak diez, gaur egun. Gaur eguneko denpori pasada, bai ez egiten du ezagugarri barineko azkanin koltxetukaz, bueltaka, beti gauze bardineri kaka esatilez bueltak emoten, oso ondo. Bueno, animeten hasi gara hemen itxukirratian, bajatu horrotx programan daku Iker Sastar, geure Garbage Man favoritu ezega segituko Iker. Bueno, urrengo taldie oso ezagune, ja zikeratik oso indartsu sartu zen estenan, eta Los Angelesekuek bebai, honen izena, askok jakingo dabe, entzunde, oin dela gitxi be Bilbon jo zandade beken, eta talde honen izena da Bad Religion. Erligio txarra gudau esan euskeraz. Eta, bueno, karri dotan diskoa, How Could Hell Be Any Worse, honen itxulpena nola de Montre izan liteke okerrago ez da, asala, diskaren asala, agertuten da Los Angeleseko argazki panoramiko bat, fondo, gorriz marroztutelez, inpernu izango baliz bezala. Gana nola de Montre izan lehike okerrago beti, alda esan beti txarrau, orduan gorrizek, portadorrak beti ezaguarri modure, adirazten dozku zelan aldizen gauzek txarra horrekin. Bai. Da bueno, diska honetako abesti bi aukeratu dotaz, lehenengo aldeko bigarren abesti Latchkey Kids, gudauen esan aurrentzako giltza, eta bigarren abesti ze aukeratu dodana In the Night, gudauen esan gauean, dala azkainengoko abesti ze lehenengoko diskaren lehenengoko aldekoa. Oso ondo, bastu denporari galduko, Iker, presauzenien bajatu urrotxa. Aurrera, bagoaz. Ze kanta potenti eta ze konpaini ona gauzen hemen itxukirratian, Iker Sastarregaz geure bajatu horrotx programan. Bai, bueno, honek esan behar, bebai, ez da, Bad Religion, ointxe joda dela euren urteurrena, 45. urteurrena kogiren, beken, ez da, esan duten moduen lehen, eta, bueno, ja oso talde konsolidatu da munduen zehar, ez da, eta, bueno, hau da hardcore genero honetako talderik eta emblematiko honetariko bat. Ipagarri zena.
Zezun ezaten, on zinen pekenela? Bai, noski, aurreko be bai. Bai, ez da? Bai, aurreko, bai, eizauieniko, bai, berrogei, gehi bi, eta pandemitzen eizaubien, guzan zaubien etorri, da zin zaubien etorri. Nork ez dauen hartute zan egazkinik. Eizaubien berrogei, gehi bi urteko jirie, ditut esan da jirie. Da, zelan juzan konzertue? Ondo, honek oso profesionala dizia. Da, potente egiten dago izta. Bai, soinu ona, oso musiko ona diez, bueno, zer esan. Oso beribil, oso ondo. Venga, sega segiku Zastarrero. Faltaten da, bigarren astize in the night gauean gudauena esan, bigarren astize esan duten moduen lehenengoko diskaren lehenengoko aurpegiaren askanioneko abestize in the night gauean. Aurrera. Religion bularrera emoten dauen musikie, beti zuzenien. Sega segiku Iker, ze hemen ikuste duten agaitxik, daku zezino hardcore oso, ondo... Bueno, beste talde oso famatu bategaz edo, bueno, klasiko, mitiko bategaz jarraituko gogu. Deitzen dena Black Flag, honek dago esan bandera beltza,
ez da, piretan moduen, bakarrik fataiatxoz, barrek, zurrek eta hori. Ba, bueno, hau disku ekarri dutena da lehenengoko 4 urtik dituten da, The First 4 Years, eta bertan datoz lehenengoko singleak ez da, eta, bueno, lehenengoko abestize, emingo gune, dituten da Nervous Breakdown, gu dauen esan nervizu krisia edo krisis nerviosa edo, eta gero, bigarren abesti be emingo gu, dituten dana Wasted. Gu dauen esan alferrik kaldu edo. Ondo. Aurrera gu orduen Black Flag egaz bandera beltza, lehenko kantien Nervous Breakdown, eta bigarrena Wasted. Parkatu nire inglesa, zenien nahi oso anglosa joie. Iker, aurrera guzunien. Oso potente, da gane oso barregarriz esan da, Ikerrek ezin esan dau aguanta gure Black Flaggen lehenengo kanta Nervous Breakdown honetan koruek itxie, eta ongitorri diez ganera, itxukirratien zure koruek, Iker. Eratxona gustaten zutiakola beste radizo batera. Ia, sega segiku. Bueno, urrengo taldie, oso ezagune, generoan, estilo hontan, ez da, hardcore estiloan. Circle Jerks taldie, Los Angelesekuk bebai, Black Flag eta Bad Religion eta aurreko taldie module. Hauen diskoa, lehenengoko diskoa Group Sex, ekarri dut,
Da, bueno, gu dauen esan taldeko sexua ez da, eta taldeen izena neku arralu, ez dute oso argi, ez da jerseiz, zirkulo edo segu dauen esan Ticket Jacks edo tonto esan da, itxaran tuntunen zirkulua edo zozer, alako, ez da itxulpen zuzena zein jen, ez nago ziur. Eta bueno, hori lehenenoko abestize, talde honi emongo txagu aputxu denbora gehiago, zenitzako oso onak diez, eta oso disko hau oso ona da. Merezi dau. Eta bai, merezize da, eta bueno, mitikoa, eta merezi dau, bai. Eta lehenenoko abestize mingo une da, Deny Everything, gu dagoen esan, dena bukatu. Bigarren abestize Back Against the Wall, horremaren kontra, ez da, hirugarren asti zeimingune Behind the Door, atearen atxaldean, da gero, hiru abesti gehiago iminguz, World Up My Ass, munduan edo gizarteagaz popi garbitzu, gudauen esan, gitxo gara bera. Bai. Live Fast Die Young, hau, Live Fast Die Young asko eraiten dauen saldize ez da, azkar bizi gazte hil. Eta gero, azkainonko abestize, Red Tape, zinta gorria. Oso ondo, orduan tarte txiki handiz hauez, imingo txagu Cycle Years edo tuntunen zirkulu oneri, akorda, Group Sex edo taldeko sexuko diskorretako 6 kanta. Kanera, ikusi txaulan tituluek, dena ukatu, hormaren kontra, ize danak alzu egin esaldi bet, ez da? Atearen atxean, hormaren kontra, katxelan atxien, ez da? dena ukatu, Bai. da gero munduan edo gizarte gazpopi garbitzu, azkar bizi gazteil eta zinta gorria. Bai, abasti betein lekizu honekaz esaldizekaz. Bai, eta kanera gaur egun oso presente dauzen danaukatu, ikusten gabiltzezen, nahien roiko gizau, haunek ikerrek ekarri dozkun 6 kantak entzunguz, viniluen zauzen txuten, eta gure programa itxukirratian bajatu horrotxa iker zauzenien, kaini emon horrotxorreri. Prest basauzie, aurrera. Innocent until I'm proven guilty. Deny everything, deny everything. I'm being free. It's all a setup. Deny everything, deny everything. I'm just a smoke in the wheel, part of the puzzle, part of the game. I'm being free. Innocent until I'm proven guilty. Deny everything, deny everything, deny everything, deny everything. Up against the wall. They're up there clutching their guns, man, and it makes you feel real small, so
got the world up my ass and I'm gonna jump fast. Be the first, won't be the last. I've got the world up my ass. Society, murder me up. Take a bite, spit it out. Take the rules, rip them up, down, down. Twisted mind, twisted frame. You know I'm going insane. I just tell them, get back when they tell me how to act. I've got the world up my ass. You know I've got the world up my ass. Society, murder me up. Take a bite, spit it out. Take the rules, rip them up, down, down. Up my ass. You know I've got the world up my ass. Society, murder me up. Take a bite, spit it out. Take the rules, rip them up, down, down. I don't wanna live to be 34. I don't wanna die in a nuclear war. Go on out, get some more. Go on out, the bar, the market, or the liquor store. I don't wanna live to be 43. I don't like what I see going on around me. Go on out, get some more. Go on out, get fucked up, back out on the floor. Go on out, get some more. Go on out to your favorite liquor store. Go on out, don't worry about it no more. Go on out, get fucked up on the floor. I don't wanna live to be 57. I'm living in hell. Is there a heaven? Live fast, die young. Live fast, die young. Live fast, die young. Reggae, I can see, can't you see? Reggae, doing to you, doing to me. Reggae, prophecy and brutality. Reggae, killing you, killing me. Texas, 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 Texas. No more reggae. I can see, can't you see? Reggae, doing to you, doing to me. Reggae, prophecy and brutality. Reggae, killing you, killing me. Texas, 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 Texas. No more reggae. Reggae, I can see, can't you see? Reggae, doing to you, doing to me. Reggae, prophecy and bourgeoisie. Reggae, murdering you, murdering me. Texas, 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 Texas. That's all, reggae. Honek esan diez Cycle Years edo tuntunen zirkuluen Iker Sastarrek ekarri dozkun selezio berzize. Sega segiku, Iker? Bueno, gudot esan bebai, ez da, hau taldie Circle Jerks, da hau diskue, Group Sex, oso berzize dela, eta, bueno, abesti obi hauek be badauzela, eta oso ezagunek Beverly Hills modukue, oso bertsionatua, eta bebai Operation abestizek ez dute zenak guzan mini, bai, bueno, honek ikus desan jentiek, honek diskuek injarra dakola, eta beste abesti onak dakozela, eta bombaza hutsa dela disku, ez da? Eta, bueno, da hori guzan dut esan, da horrez aparte, urrengo taldie, da DOA. Inizialak diez, DOA, gudago esan Dead or Alive,
hilik edo bizirik, hau da atxineko Far Westen imitzen zan dizeniko jenti topaten guzan daueniko hili edo bizirik karteletan, hortik dator ez da, eta horren taldin izena. Eta, bueno, diskuen izena, Hardcore 81, eta, bueno, abesti bi mingo guz, Unknown lehenengoko abesti zen izena, gu dago esan ez ezaguna, eta bigarren abesti zen izena, Fucked Up Baby, izorretuta dauen eskie. Oso ondo, nik esan bidot ganera zuke ekartzen zuen selekzioen, ikasko eskartuten dutela, zeusara gure itxuki irratiko hardcore, punk eta rock aditua, orduan ekartzen zuen dana, eskertxiku da. Beste kantadarrak horretanak alizangu zaukerien txun beste saio baten. Oso ondo Iker, listo zauz? Bai, ni prest beti, zeu guileniko aurrera. Aurrera, bajatu rotxa orduen.
Parkatu nire inglesa aurretik, hau esan da doa, edo dead or alive. Bai, bizirik hilik edo bizirik atxineko Far Westen buskak eta kaptura noten sandizen kartelak atxine bakeruen estatu batuetan, lejano oeste, bai, Far West. Horti dator honen saldizen taldien izena. Ondo. Zeka segiku, Sastar? Bueno, orain arte, izegeizenak Los Angeles ingurutik, Kaliforniatik datoz, taldiekin mintzotaz, da hurrengo taldieia putxuet beste hiriburu batera jungo gariez, Washington DC-ra, Kosta Estera, da, bueno, talde honen izena, Bad Brains, burmuin txarrak gudago zan, eta ekarri duten diskoa Rock for Light, argiarentzako rocka edo itxulpena, ezta? Gitxi gora bera horako sosak dago esan. Da, bueno, abestizek aukeratu dodaz, Coptic Times, gudauen esan Koptar garaiak. Koptar. Bai, hau da Egiptoko kristau komunitate zahar bat zan, eta, bueno, saukona historia eta kultura aberatsa zeukan ondare handiko kultur zahar bat, eta, bueno, hauek, Bad Brains hauek, naiz eta Washington DC-koak izan, Jamaikako inmigranteak edo Rastafaraiak dire eurek. Bai, jatorriz jamaikarra, ez da? Bai, da, bueno, diskoan naiz eta genero jarkorea egin, besti asko berregea jorratzen dabe. Esan du moduen, alkarregaz ikusi izan duen azkenak Bad Brainsen kontzertue, zelan sartuten dauen jamaikarrak beti euren kulturen, kristautasun edo eurentzako... Bai, euren kulturi, ez da Egiptoko eurentzako salasai edo salasi edo hori atxineko erregie, horretaz temataz eta asko itxeiten dabe. Espiritualtasune edo erlijinue bebain aztaten da musiken asko jamaikar musikien, eta hemen gaurko honetan hardcore estilun be, eskine batetik sartu dasku, azkanien erlijinue. Bai. Bueno, ia zelan itzen da bien... Lehenko abestize Koptar garaiak, bai, bigarren abestize Attitude, da abestizek esaten dau estribiluan We got that attitude, honek gure osan hau da gure jarrera, ezta? Geroago negu horriak bere bigarren diskan gure jarrera esaten zabena, bueno, hemen didator, dana. Da, hirugarren abestize We Will Not, honek gure osan ez dugu nahi, urrengo abestize Sailing On, itxasoa zarrikatzen, eta askanioneko abestize Banned Band in DC, hau da Washingtonen debekatua, gudagoena esan. Oso ondo, hemen kolezio ederra ekardozkuik ere gabe Bad Brainsen... Bai, eske hau taldie oso garrantzitsu esan genero honen hasieran, ez da? Bai, ezaguarri modure. Oso ondo, Iker, listo zauz? Bai, beti prest. Beti prest, aurrera orduen bajatu horrotxa, hemen itxukirratian. Those lies and hold on to your faith. In a matter of time, there won't be no space. Let loose of
We got that attitude. Don't care what you may do. We got that attitude. We got that PMA. We got that PMA. Don't care what you may say. We got that attitude. Don't care what you may do. We got that attitude. We got that PMA. We got that PMA. We got that attitude. They got that attitude. I'm the rock. 'Cause I'm gonna. We got that attitude. They got that attitude. Don't care what you may say. We got that attitude. Don't care what you may do. We got that attitude. I'm sailing,
from your clothes. It's the right time, right mind. And if you think we really care, you won't find in my mind. No, you can't afford to close your doors. So you know, my, I let you down upon the ground. So you know. Bau esan da Bad Brainsen burmuin txarrak, Rock for Light, argiaren txakorroka, Coptic Times, We Got That Attitude, We Will Not, Sailing On eta Banned in D.C. Zin esan gara guanta eta Sailing Onen askanin koruekin juz sentiten du, bai oso animeta gauz irratsaio honegaz, gure bajatu horrotx itxuki garreteko programa honetan. Iker, sega segiku? Bueno, urrengo taldie, Sunley hardcore mugimenduan garrantzitsuenetariko bat dala. Ez dut imingo abesti eskorik, neiku ezagunek diez, gentiek hau estilu zetuten dauenak, aurreko taldi bezala, bai. Nik uste dut Minor Threat askanin bidauela bere beste momentu beste programa bat. Bai. Da, bueno, Minor Threat gu dago esan mehatxu txikia edo amenaza txikize ez da, euskeraz. Amenazatxue, lez, eta abestize da Betray. Ja eurek bost taldekide egin zieniko, lehenengoko diskoan, agertuten diez, lehenko singlatan da hori, zien lau, baina gero sartu zen beste gitarra bat, eta bajiztie joten zauena lehenengo, zizan gitarra joten. Da boste esan ziren diska hau geratu zabeneko lehenengoko abestize, Betray, gudagoen esan traizionatu, hau aukeratu gaurko. Oso ondo, bau ez Iker Sastarren gomendio honekaz, Minor Threat, mehatxu txikia edo amenazatxue, Betray, traizionatu, bajatu horrotxa Iker. Now that you belong against some nation line.
Bau esan da Ikerrek ekarri dozkun Minor Threaten mehatxu txiki amenazatzuen Betray. Seguramente etorko dazku Minor Threaten beste programatxu etortik aurrera hau. Bai, bueno, gudot esan, talde honetatik gero sortu ziela beste talde batzuk, ez da? Abeslarize oso Ian McKay egin zauan gero beste talde bat eta gero zeago Fugazi taldea bebai versionatu dauenak bebai negu gorriak egaz oso famatue eta gero Brian Baker lehen esan dutena bajistitzoten esan dauena lehenengoko singelatan bigarren diskuen gitarriste hasi zan, honek be Dagrasti taldien jo zaben eta Bad Religionen joten dago gaur egun. Oso ondo mobite hori boskideko traspaso hori edo gitarratik bajure edo bajotik gitarrara oso ondo mobite ikusitze dago ikusten dala eragin hori taldien. Sega segiku Iker? Urrengo taldie Youth of Today apurtxuet jarraituku bertako kosta ekialdeko kostako talde ikaz. Honek udau zan gaurko gaztiek, Youth of Today, eta euren diska Break Down the Walls eta abesti izen berekoa apurtu hormak. Oso ondo, gaurko gaztiek, gaurko sarrak esaten dagoen hori, gaurko gaztiek, bendaku Youth Today, gaurko gaztiek, Break Down the Walls, apurtu hormak, bajatu horrotxa Iker. Oso ondo, hau esan da Youth Today edo gaurko gaztiek. Youth of Today, bai, honek New Yorkekoak eta aurreko talde Minor Threat bezala esaten zaben, promulgaten zaben straight edge filosofia, ezta? Hori, alkohol gabe, drogarik ez, bizi osasuntzu, eta horako gauzek esaten zaben honek bebai. Eta honek gero beste talde batzuk sortu zabezen, bertako taldekide batzuk, adibidez Shelter, Better Than 1000, Gorilla Biscuits baten bat honekaz relazionatuta dau. Vale. Da norengu traspasu orain ja, sega segiku... urrengo taldie, Reagan Youth, osta bere gaztiek, guda osan, Reagan Youth,
Reaganen gaztiek, bai, atxineko presidente Amerikarraren gaztiek, garai berdineko gaztiek gudau esan, ezta? Eta abesti zen izena New Arians, Nuevos Arios edo erderaz, ez daitze euskeraz argi eta garbi, esan. Neupez. Parkatu, bai, neupez, dakitz, Nuevos Arios, tanok ulertu du. Oso ondo, orduan jungo gara, gaurko gaztietatik, Youth Dayeko gaurko gaztietatik, Reaganen gaztietara, New Arians, Iker, bajatu horrotxa. Hau esan da, Reagan Youth edo Reaganen gaztien New Arians kantie. Urrungo Iker, zer ekarzu 13. taldi edo tontuen hemen kriston hardcore programie daku itxukirratia. Bueno, apurka ja maitxuten gu ez, Gustora gauz, Bai, gustora gauz, bai, bueno, laburtu inbidot, eta, bueno, lehen sakondu dunez beste talde batzukaz 3 lau abesti, 5-6 zazpi abesti, bueno, luzetu indu eta, bueno, aputxet erraien nahi igual. Tranquil, ikustora, ongi etorri zara, hemen geure itxuki irratian. Orain asko nahi aputxuet laburrago egitzen talde bakotxeko abesti bet, eta urrengo taldie Negative Approach, ikuspegi txarra hau dagoena esan, ezta? Eta, bueno, hauen taldearen abestize aukeratu dana, Tied Down, gu dagoena esan, lotuta edo loturik. Oso ondo, baguz berakaz. You made a choice now, no turning back. Wasting your time, but you just won't face the facts. What for yourself, that you're having fun. When you had your second thoughts, why did you fucking run? Time down, on a fucking lead. Time down, never be late. Time down, while I wait. Time down, now there's nothing to say. Not to say a man, you've got nowhere to go. I only see you're not the one I used to know. No time left for yourself because commitment's after me. Now it's gonna haunt you till you fucking die and say time down, on a fucking age. Time down, never been late. Time down, why I wait. Time down, now there's nothing to say. You made your choice, now there's no turning back. Wasting your time, but you just won't face the facts. What for yourself, that you're having fun. When you had your second thoughts, why did you make it run? Time down, on a fucking age. Time down, never been late. Time down, while I wait. Time down, now there's nothing to say. Negative Approach. Bai, honek Michigan, Detroitekuek, ja erdialdi, beste leko bateko erdialdeko... Erdialderan txinge. Inge, bai, eta honek korraten nahi
Oin dela urte batzuk Mogamon Jones hauiela eta Jungari zen ikusten bermiotar batzuk bertara talde oso berezize eta injartxue eta bueno, pentsalei asarre dauela abeslaiz denpo guzti zen osea, imitzen zauen arpizekaz eta Beran arrazoieko gingo da. bai, bakieto, bai. Oso, no, sega segiku Iker. Bai, hurrengo taldie Verbal Abuse, itxesko abusua gudagoena san, eta, bueno, abestize izen berekue Verbal Abuse, eta diska berekue, bai. Aurrera guez. What do you expect to happen up here? I mean, yeah, what's the product? You allow it to be obscene. Who cares if they make sense? You want to spit from your bottle. You want to feel like a bottle of jacket. But you won't even know why they're there. You're shit! Verbal abuse! I give it verbal, yes, you're verbal abuse! Get from your nose, give it verbal abuse! It's only your fault, verbal abuse! Look at you once more, you're the one that put it on the show. Well, I got the best view from here. I get paid to watch your show hot. But it's funny, here with your money. Can't you tell that I'm the actor? Well, listen to the fairy tale. But you're not even listening to what I'm saying. Listen to me! Verbal abuse! I get me verbal, yes, I'm verbal abuse! If from me I know it again, it's verbal abuse! It's only your fault, verbal abuse! Get you once more. Hau esan da Verbal Abuse, itxesko abusua. Bai, esan gule dut, retu inaiela lehen, Verbal Abuse hori guda osan, itxesko abusu, bai, diskaren izena da We Are an American Band. Sala, bertxino bat, atxineko irugeta markadako hard rock talde Grand Funk Railroad taldearen abesti baten bertsioa. Oso famatu bera. Bai, eta, bueno, bebai gudot esan, honek Houstonetik hasi ziela, bai, gero Kaliforniara jun ziren bizitzen. Eta bertan egon ziren, basteit pentsate dut San Francisco lehenengo, eta gero Oaklanden egon ziren asetatuta. Oso ondo. Bai, ja bukatzeko, azkenengoko... Azken txampa, azkenengo traki, ezta? Lehenengo Mingu Youth Brigade, haue gazte brigada gudago esan, eta abestize Sound and Fury, eta honek gudago esan soinua eta morrua. Oso esaldu igual azkenengoko irukantak dola handakuz aukeri entzuteko irurek alabatera? Gure basu bai, urrengo taldi izango lekide Adolescents, aukeratu dana, honek gudago esan nerabiek, eta, bueno, honek hardcore punk edo, ezta, Youth Brigadeen antzera, melodiko hauek, diez, eta abestizen izena Adolescentsen taldeena, No Way, inola ere gudagoena esan, eta eskaningoko taldie aukeratu dana programa honetarako, 7 seconds, 7 segundu taldien izena, eta abestizen izena Young Till I Die, Gaztei Jarte, hau The Crew diskotik aterata. Oso ondo, bueno, honek irukantak entzunguz, gaurko gureko bajatu horrotxa, hemen txukirratian bukatuteko. Aurrera Iker, listo zauzenien, bajatu horrotxa. Bagu ez. Got to let it out somehow before it takes life.
Honek esan diez, Youth Brigade edo Gazte Brigadan Sound of Fury, soinu amorrua, Adolescentzen, nerabieken No Way, inola ere, eta 7 Seconds edo 7 segundun Youth Till Die, Gazte Jarte. Young Till I Die, Gazte Jarte. Bai, gudot esan, Youth Brigade iruan aiziela taldien, kortatu den bezala, euskal taldea kortatu bezala, iruan aizien, eta, bueno, honek be Kaliforniatik, Adolescents be Kaliforniatik, beste herri batetik, eta 7 Seconds Nevadakoak ziren. Baina, bueno, gusando eta maitxu honegaz abestizegaz Young Till I Die, Gazte Jarte, holan segi bide. Oso ondo, azkanien programa politxe geratu dazku. Espero ondo egoti hemen itxukirratian, geure bajatu horrotzeko lehengoko programien Iker Sastar, geure kolaboratzaileo kinju, eskerrak emon berari, eskerrik asko. Eskerrak emonik. Estau eskerrak emonik, etorko zara ostabe bultan? Claro, hori intze dau. Intze dau, oso ondo. Eskerrik asko, Wichilta kontrolien, itxukirratian esan dute moduen, bajatu horrotz programan. Ondo segi eta betirarte.